Esaten da moduan, umearen entzuna, etxearen entzunearen entzune, nireia batik, barri gertatzen da. Gaurko jardunaldian daukazue aukerie konektatzeko inguru virtual honetan danok. Baita gure egindako ikasleak ere momentu honetan konektatuta daude. Dagoz. Gero, nahi baduzue izango duzu aukerie gure proiektua ezagutzea. Abeste badi, asko ikasi eta helburu bakarra da danona berdina. Gauzak egiten ditugunak hobeto egin. Zergatik gure ikaslearen emaitzak hobea izateko. Hori da danon erronka eta hortik jarraitu. Ondo izan eta asko ikasi. Eskerrik asko. Honekin niko dan, bai. Bueno, egun ondan hori. Nengo zuen, abeto. Hau. Azteko txetzetan monbea, hola, ja, entzuten da. Bai, horrela, horrela. Vale, osondo. Bueno, badirudi ondo entzuten dala, ezta? Bueno, niretzat plazera handia da zuekaz hemen egotea eta zuekaz momentu hauek konpartitzea, ezta? Eskerrak emon behar dotzi edaz lehenengo eta behin Unamunoko ikastetxe honetako zuzendariari eta Iñaki Orbe, orain bera azaltzen egondanari, baita be Antzon Alboniga, bai? Sartu nazenien esan doztie itzela izin dala euren atentzinoa eta guk askotan hemen jesarriken gara, baina atzetik badago itzelesko lana eta jente asko ba, atzetik lan egiten, ezta? Baita be eskertzea gureko neuke, jardunaldi honetan parte hartuko duzuen irakasle guztiei, bai ikastetzetatik etorri zaren guztioi, baita be unibertsitatetik eta baita be erakunde desberdinatekoi eta argitaletze ari ere, hemen ere izango dugulako, departamentuko teknikoak ere, hemen izango dugu, egieko arduraduna ere. Bueno. Eta baita be, gero izango dugu hemen gure departamentukoa, zer badakizue gurea dela hezkuntza, hizkuntza politika eta kultura, ba, kulturako sailburu ordea ere, hemen izango dugu. Ba, sari banaketan ere. Bueno, honetaz aparte esan doztien, merezi deuela izen propioak ere esatea, pero de una manera sin ánimo de exhaustividad. No quisiera dejar a personas que también están haciendo una labor importante, pero me han dicho que diciendo una parece ser que esa persona puede representar, ¿no?, a las distintas instituciones. Por lo tanto, no quiero que nadie se ofenda, sino que, más que nada, como no podemos mencionar todas una por una, pues hacer un reconocimiento y sentiros todos, bueno, pues considerados. Bueno, debo de mencionar, ¿no?, parece que sería interesante mencionar las contribuciones de Itziar Kereseja, Airea Lernienekoa, Sonia Arranz, de la Universidad de Deusto, Edu Sánchez Mateos, Mondragón Universitat de Cuba, Félix Elejoste Lasalle, Berrospe Ikastetxetik, Mertxe Barriola, Nazeretetik, Javier Luengo, Iruquiletik, eta baita be a centros mencionar de una manera especial, por ejemplo, Cueto, el programa este también de Unamuno y bueno, pues centros que nos van a como Uxua, con El Orrio, eta bueno, Orduan, hor daukazuez, quisiera mencionar, no los voy a hacer, están en el programa, y también mencionar Chargoy, que sería la primera edición, los que participan en la primera edición de Irekia. Bueno, yo brevemente, pero sí que me gustaría comentar un poco, ¿no? O sea, jardunaldi hau nun kokatzen dan, eta zer dagoen, ez dala bakarrik momentu honetan egiten dugun ekitaldi bat, ezta? Ekitaldi honetan zer lortzea gureko geunke?
Eta nik uste dut sarrera egin duela Iñaki Orbek, ez da? Honen zentzua eta haratagoa. Orduan, honen zentzua da, berak esan dugun moduen, aliketa gure etekin gehiago ataratzea batez behen ikasleen gan eragina izateko. Eta honetan bai dinoskue ikerketak, ez da, eta pisak ere esaten dozkue, osea, adibidez, nazioartetan eragina handia ekin dabiesan herrialdeak direla batez be formazioa irakelen formazioa sakona danean eta baita be ikastetxeak erota autonomoagoak izaten direnean. Orduan, gauza bi hauek zelan uztartu departamentutik, ezta? Ikastetxeen autonomia dinogunean hau importantea da, baina ikastetxeari ere emon bilakos departamentutik deialdiak, ibilbidea, alik eta batuen edo, energi guztiak batute. Hau da, sare hezkuntzan badakigu programa aurrera eramateko ez dela bakarrik hezkuntza berriztatzeko zuzendaritzatik bideratzen deialdi bat. Horrekin ez da nahikoa, badakigu, eta zuek esan da ere, sare hezkuntza gelan adibidez deialdi hori aurrera eramateko, ezinbestekoa dela konektibidade on bat izatea ikastetxetan, ezinbestekoa dela tresneri bat izatea ikastetxetan ikasleak eukin degi esan tresneriak eta. Orduan, hau, dakizun moduan, departamentua, orain antolatuta dagoen erara, ba, sailburu ordetza diferentetatik bideratzen da, eta baita zuzendaritza diferentetatik. Azaldu duan, baten baino gehiotan, esan doz areskuntza gela, lau zuzendaritza diferente batzen garela, eta hau ez da izen erreza. Hau izan da, bueno, gure artean batzar asko egin behar izan doguz, eta akordio askotara heldu behar. Orduan, hori bai dala gure lana, eta horretan jarraitu behar dugu. Ez bakarrik departamentu hezkuntza, hizkuntza politika eta kulturako departamentuarekin bakarrik, baizik eta beste departamentuarekin ere, adibidez, industriakin eta bar. Orduan, hemen badagoela sareetako lana departamentuen arteko eta departamentuaren barruan sailburu ordetza diferentatako lana. Eta hori guri dagokigu, eta horretan jarraituko dugu, eta horretan lan egingo dugu. Ikastetxeari ze lan ikusten dugu departamentutik, ba? Olako proiektuetan, olako ibilbidetan sartzeko ezinbestekoa dela hezkuntza proiektu sendo bat izatea. Ze honetak arrena ez da bakarrik gela bateko esperientzi bat, baizik eda ikastetxe bateko plantamentu, hezkuntza komunitatea sartzen dan plantamentu osoa. Eta hezkuntza komunitatea diogunean ez da bakarrik irakasleen ardura bat, baizik eta da ikastetxe horietan parte hartzen dabien eragile guztiak ikasleari begira. Ikaslea importantena izan da ze eragile dauguzen horren inguruan erabakiak hartzeko. Beraz, ezinbesteko da familien iritzia eta oneritzia ere jasotzea. Ezinbestekoa da irakasle, baina irakasleen implikazio osoa, eta baita be horrek dakarren adelbe bada metodologiaren planteamentu sakona eta diferentea. Beraz, bai interesgarria izanik, ez da erreza askotan aurrera eramatea. Beraz, nik hemetik eskertzen dotzuet dan hori egiten ari zarien lana, eta zuek bai zariela eredu eta adibide beste batzuentzako, orain martxan dauzen entzako ere, ezta? Hau oso importantea da, benetan esaten dotzuet emetik nire eskerrek beroenak eta zintzuenak egiten ari zarien lanagaitik. Beraz, nun daukaguz, orduan, hau horrela izanik, ze dokumentu daukaguz oinarri moduan edo referente lez hartu aldoguzanak. Ba, dakizu moduan, gure planean, Heziberri 2020 planean, lehenengoko dokumentua jaso zana izin zan markoa. Marko pedagogiko edukatibo
Eta hau dakizu moduan, lehengoko proiektu izin zen, eta hemen orientabide batzuk agertzen dira. Eta bai agertzen da adibidez, metodologiaren zatian edo, 36. orrialdean agertzen da, orientaciones para la integración de las TIC en los procesos de enseñanza-aprendizaje. Akordio eskuntza eragileekin, akordio zabala lortu zen, eta hemen badagoz minimo batzuk. Edo zin ikastetxek martzan jarri ezkero edo jarri albaleu, ba, bueno, hemen badekoz orientabideak aurrera egiteko. Baita be, dekretuak dakizu moduan bidean dagoz, eta dekretu horietan agertzen dana da importanteena, eta guretzat zentzua dobentzer dekona, ez da, ikasleak amaitzerakoan, derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerakoan, ze kompetentziak lortu beharko leukezan, etapa derrigorrezko eskolaldi hori amaitzen duenean. Hori guretzat izan behar da erreferentea. Erreferentea. Zazken baten, hemen lortu behar dugune da, Iñaki Orbek esan dugun moduan, ikasleen emaitzak onenak ataratzea, potentzialidade hondien ataratzea. Eta emaitzak dinugu zanean, ez da bakarrik emaitza akademikoak. Dira, kompetentziak, disziplinarrak, baina baita be, zeharkakoak. Eta zeharkakoaren barruan agertzen da, hau ere, kompetentzia komunikatiboa eta digitala. Beraz, hau da guretzat irakaskuntzan gauzen ontzat izan beharko litzaken erreferentea. Erreferentea ikaslea izanik kompetentziak lortu beharko geunkez ikasle hoiengan. Hori da importanteena guretzat. Dana dala hori lortzeko lehen esan dodan moduan ezinbestekoa da irakasleen prestakuntza sakona eta behar dan bestekoa bentzet. Zelan lortzen da hori, adibidez, ekitalde honekin ere. Ekitalde honetan, ekingo dugu, alde batetik, ba, unibertsitatetik eta, bueno, ba, ziko gara orain Maite Goñiren itzaldiarekin ez da, bai, baina gero badaukagu ere, Daniel Palou Sala, ez da, horren itzaldia, eta gero ekingo dugu, jardunbide egokien azalpena. Hau importantea da, ikusi aldugulako beste ikastetxe batzuk gure kondizioetan, berberetan, gutxi gora berako milen artean bebai, baina lortzen da biezela gauzak, hau importantea da, posiblea dalako, aukera daukagulako hori egiteko. Eta, bueno, nik uste dut, emetik esan eikena da, konpromisuak hartu behar dugu zela bakotxa bere ere mutik. Departamentutik, neu ere konpromititzen az, gure esku dagoen guztia eta aldugun guztia zare hizkuntzako programa honetan agertzen diren helburuak eta ba bideratzea, baina esan dotzu da moduan, ez aparteko, nire zuzendaritza gauza bat, bestetik beste bat, ez. Orokorrean, globaltasun horretan, departamentu desberdinen artean ere. Nik zuengan ipintzen du konfiantza osoa eta hor dakizun moduan ebazpenean agertzen zen 2017-ko ikastetxe publiko guztiak ekin beharko leukiela hezkuntza proiektua. Hezkuntza proiektua izan behar da gure ardatza, hau oso importantea da. Jakitie nora goazen, zergaitik egiten dugu zen gauza, ze perfil lortzea gureko geunke ikasleengan, hau oso importantea da. Zertara gauzen zinta gure zentzua eta zer lortu beharko geunkean. Eta jamartzan prozesu honetan zauzien guztiei, ikastetxe guztiei, zoriona, eskerrik asko, ze lehen esan dudan moduan zuek zarie gure eredu, horrela jarraitu, eta gu gauzela bitartik ebekari moduen, zuen esanetara gauzela ere, eta, bueno, ba eskerrik asko dan hori, eta eskerrik asko egiten duzuen alegin guztiagatik.